Zumarragako beloki pilotalekuan. Goñiren, Xavier Goñi izenaren omenezko txapelketaren 31. edizioaren finalak hastear dira jaun Andreok. 3 partida ikusi ahal izango dituzue. Lehendabizikoa maila herrikoiari dagokiona. Bertako semeak, Zumarragakoak. Eta urdinez aurre egingo dietenak berriz, Mikel Rodríguez, hau ere Zumarragarra, eta atzelaria Urretxuarra du, Iker Aleman. Eta ondoren, lauterdian, gazten mailan, Oian Etxeberria, Oiartzuarra, eta Beñat Zubizarreta eta Undarra izango ditugu. Eta elite mailan Binaka, Ander Murua eta Gorka Ugartemendia, Iñaki Elolaren eta Ekain Lizeagaren aurka. Eta gurekin dugu, esatari teknikari lanetan, txapelketa honen berri ondo baino hobeto dakien gizona. Josu Biena, zer modu Josu? Kaixo, ondo? Bai, primera. Beno, 31. edizioaren finalak. Gaur, maila herrikoiak ez ditu hainbeste edizio. Hemen zenbagarrena da? 9. edo? Bai, 9. Eta maila honetan, denen gainetik izen bat ageri zaigu. Asier Oliveira. Final denetan. Bai, hori da. Gaurkoa izango da 9. finala jokatuko dena txapelketa honetan. Eta 9 finaletan Asier Oliveira egonda. Lehenengo 3 galdu egin zituen. Eta hurrengo 5 irabazi. Eta ikusiko dugu 9. honetan zer egiten da. Izar nagusia inolako zalantzarik gabe. Garaipen zerrenda bikaina eta erregularitate paregabea final dendenetan eta azken 5 jarraian irabaziak bada zerbait. Beno, eta txapelketa honi dagokionez, txapelketa honen araudiari dagokionez, bada gauza ipagarri bat, konturatuko zineten, pilotaren hotsari eta portaerari dagokionez, hauek beste erabateko materiala erabiltzen dute, jokatzen askoz ere gehiago uzten duena, batez ere lurrean oso gutxi ibiltzen dena, eta material honekin partidak luzatu egiten dira, naiz eta 18 jarri, horre dinbidan ba, aritze askoz errazagoa da, tantoa bukatzea berriz zailagoa, eta naiz eta 18 jarri, eta naiz eta pilotariek erasorako jarreran etorri, partidak luzatu egiten dira, eta aurten beste arau bat jarri duzue, Josu. Partidak bai 18 dira, baina 18 tanto 35 minutu baino lehen egin behar dira. Eta hori inork lortzen espaldi madu, 35. minutua betetzean aurretik doana, ura izango da txapeldun. Bai, hori da. Pixkat horrelako partiduak dinamizatzeko edo dinamikoago egiteko erabili dugun metodo bat izan da. Eta egia esan horrela partidak askoz ere entretenigarriagoak izaten ari dira. Eta oso gustora gaude aldaketa horrekin. Ikusiko dugu gaur final egunean zenbuzko partidu bateatzen da. Eta horrekin gauzak aldatu egiten dira. Zuk 4 eta huts galtzen hasten zara eta esan dezakezu. 4 eta huts oraindik asko falta da. Nik auspo hobea dauka, arnasa luzeagoko pilotaria naiz. Eta beste horri azkenean gaina hartuko diot. Baina jakina, hori guztia denbora baten barruan egin behar duzu. Eta horretarako denbora eman diezazun, behar bada, hasiera batean markagailuari begira bakarrik jokatuko bazenu baino, presa gehiagorekin jokatu behar duzu. Bai, noski. Azkenen gure helburua guzti honekin izan da pelotariak erasokorrago jokatzea. Eta, zuk pentsatu, buelta emango da. Behin momentu hortara iristen zaren, erasokorragoa izan barra daukazu, eta horrek partidua askoz ere politia. Ze utzi olia eman dio tantoari Mikel Rodríguezek. Ongi landua zuten,
baina aurkariak lekuz kanpo harrapatuak zauzkala eta erdi nahasita zebiltzala baliatuz. Oso gantxo dotorea jo du. Bueno, ba, bi tanto eta biak. Ikusten dan bezala, Nik uste inorrez dela 18 iritsiko. ez dauka itxura hori. Egia esan, bai Iker Aleman eta bai Beñat Ibañez oso atzelari sendoak die, airea errezkentzen duten pelotariak, eta horrek egiten duena da aurrelarientzat zailagoa izatea tanto bukatzea, eta horregatik tantoak asko luzatzen nahi die. Rodríguez. Luze. Ezkerrez eraman behar Ibañezek. Errezkarka da. Lauterditik. Ezker Orbarantz. Eutsi Ibañezek ongi. Rodríguez Botez. Aleman. Bueno, eta ikusiko dugu urrengo tanto nola juten dien, baina egia da orain arte Oliveira eta Ibañezek partidu guztiak aixe irabazi dituztela, eta ez zaiela inoiz tokatu denboraren aurka jutea eta markagailon atzetik. Orduan, bi hiru tanto atzetik juten baldin badia, ikusiko dugu beraien portaera nolakoa izaten den eta nola eramaten duten partida. Orain arte ez dute presio egoerarik kudeatu behar izan, gaur ikusiko dugu. Gauzak alda daitezke. Aleman. Ongi atzeratua. Elkarra ustea ez da erraza. Material honekin eta aurrelariak gutxi sartzen oraingoz. Lautik ongi atzeratua. Aztertu egin zaio eta eramaterik ez du izan. Oso eskuinkada ona izan da. Beñat Ibañezena. Bina. Eta agortu dituzte. 9 minutu. Sake gurutzatua erditxost. Ireki Oliveirak. Eta lehen ez deta aipatu, baina 35 minutu egitaz aparte beste arau batzuk daude, eta horien artean tantotik tantora gehienez 30 segunduko epea izango dute sake ateratzeko, eta gutxienez 10 segundu egon beharko dute atera gabe. Horrekin horren helburua da irabazten ari denak ez denbora galtzeko, eta galtzen ari denak ez edukitzeko aukera 10 segundu baino gutxiagotan ateatzeko, eta korrika besteak prestatu horretik sakea ateratzeko aukera ez izateko behintzat. Logika beteko arauak dira. Aleman. Erki.
Kotez atzera. Aleman, gozo. Lauterditik ibainez. Ongi. Oliveira. Atzeratu. Bila joan da baino etzaio nahi bezala irten barruan da. Jaitsi. Atzera. Asierrek. Berriz ere bai, eskuinez orain Aleman. Iritsi eta jokaldi kaskarra atzera. Rodriguezek. Zabalean luze. Denbora eman dio. Atzera. Ibainez ere denbora eman dio. Bai, eta fisikoki lauak oso kirolariak dira eta ikusten da mota honetako pelotarekin oso zaila dela beraiei tanto egitea. Erra zeldu da. Eta gero efekto dun Ñakoa egin du Asier Oliveirak ezker orman hiltzera hemen txegutuen. Doktore egindakoa. 3-2. 22 minutu geratzen zaizkie Arauzko denbora agortzeko. Gantxoa. Moztu Rodriguezek. Ezkerka da. Txokoan hor da Ibainez. Eskuinez. Eraman Alemanek. Oso txoko moldatu da eskuinez ere. Esku motelaz ere. Gantxona. Atzera Oliveirak. Hemen atzelariari laguntzearren sartu da Rodriguez. Baina ezin izan du pilota jaso. 4-2 aurretik dira. Oliveira eta Ibainez. Atera du Asierre. Eta ez da iritsi. Eta badoazkie. 5-2. Bai, eta hemen 3 tantoko abantaia handia izaten da. Kontutan izan 15 minutu jokatu diela ja, baina bakarrik 5 bidoa zela. Orduan bain kostatuko zaie Urdinei errenta honi buelta ematea.
eta gorriei berriz presarik gabe jokatzeko aukera ematen dira. Bai, gainera kontutan izan fisikoki oso pelotari indartsuak diela, bai Ibañez eta bai Oliveira. Orduan aurkari bezala zaudenean eta gainera fisikoki hainona izan da, komplikatu egiten da asko. Oso gazteak dira, Oliveira esan dugu. 9. finala duela, baina oso gazterik jokatu zuen lehenbizikoa 28 urte besterik ez, Beñat Ibañez are gazteagoa, 26 urte. Tantoa egin eta orain atseden gunera etorri dira urdinak eta erlojua gelditu egin dute. 19 minutu eta 4 urten geratzen zaizkie eta bi tanturen desabantaila irauli beharra. Bai, eta Rodríguezek orain txokoan tanto ederra egin du, baina kontutan izan asko arriskatu beharra daukela tanto egiteko, txapatikan gertu utzi eta beak egin ditun bitantoak, bai gantxoa eta bai txokoan utzitakoa, era horretan izan die, asko arriskatuz eta horrek askotan egiten duna da faioak sortzea eta bueno, ikusiko dugu urrengo tantoetan horrelako jokaldiekin asmatzen duen Rodríguezek. Eta berezitasun bezala esango non baita ere Oliveirak gaur irazten bado 6. txapela lortuko dela, baina 6 txapelak 3 atzelari ezberdinekin lortu ditu. Horrek esan nahi du zenbatainoko meritoa daukan bera egiten ari dan lanak. Gantxoa Rodríguezek, Jaso Oliveirak. Txokora, eraman hori ere. Hemen engainatu egin ditu, baina barruranzko efektuarekin ñako egiten saiatu dela iruditu zait, eta pilota ozta ukitu bakarrik egin du. Hemen ikusterik daukagun, keinu, atzera bidean zen, bai, atzera bidean zen hor Oliveira atzelari lanetan ari zen, eta oso zabalean Ibañez, asua etzen txarra, baina txapapera joan zaio. 3 tanto aurretik gorriak berriz ere. Ongi Aleman. Rodríguez, eutsi. Gantxoa. Iritsi eta bildu. Aleman. Eta ja 35 minutuetatik 18 pasatu dira. Eta Leicester nik uste dut partido aldatu egingo dela, ja erasokorrago jokatu beharko dute urdinek eta horrek nik uste dut partida politiago egingo dela. Bi pilota jarraian galdu ditu. Iker Alemanek aurrekoa ezkerrez jokaldi egin egirik, orain honetan berriz berak eskatu dio aurrelariari, baina eskuinez ez ditu distantziak eta denborak behar bezala neurtu, desgaraian tira dio kolpea eta txabapera joan zaio. 7 eta 3, Jaso Alemanek.
Gantxoa. Gozatu gabea. Berki. Gantxoa luze, Oliveirak. Berki bainez. Oso seguru jokatzen ari da. Gainean, suerte buska bat izan du hor. Gantxoa alemanek eskatu eta atzeratu. Ordu laurden geratzen zaie. Gantxoa ongi bihurritua baina denbora eman dio. Zabalera, hortxe da Asier, jaso, aleman dena beretzat. Erra! Oso ederra bukaera. Lau eta zazpi. Dotore bukatu du, Bai, kontutan izan Iker Alemanek ezkerrarekin, postura berdinarekin gauza ezberdinak egiteko gai dela. Postura horrekin atzea botatzeko gaitasun ikaragarri dauka, moztu zabalean, moztu txokoan, eta Oliveira eta Ibañez erabat engainatu ditu. Rodriguezen sakeari airez erantzun di Oliveirak, atzera. Eta irutantoko abantaia besterik ez, baina nik uste gorrientzat abantaia bikaina dela. Baita ere kontutan izan behar dugu Ibañezek sendotasun ikaragarria erakusten dola atzean. Eta Oliveira erasoan oso ona da, baina kontra erasoan esango nuke oraindik ere hobea. Orduan asko komplikatuko dizkie lanak urdinei. Erasoa legina txapapera. Laukoteko pilotaririk veteranoenari. 40 urte. Mikel Rodríguez Aldamak. Azpitik Asier, jaso, alemanek. Keino. Bolea. Alemanek eskatu eta jokaldia, baina kanpora joan zaio 9-4. 13 minutu eskas geratzen dira eta alde handia. Oliveiraren sakea. Oso ongi Ibañez. Bikain. Hemen indarka aritzeak ez du askorik balio. Eta ezker eskuin arrotu eta eutsi egiten dio. Hortxe joan da pixka bat gehiago ematera eta galtzeko zorian izan da. Gaina kontutan izan behar dugu alemanek ezker oso indartsua daukala eta Ibañez oso ondo eusten ari da eta gaina txokoak urritzen. Urrundi gantxo ederra. Txokora Oliveira gaizto. Rodríguez. Jaitsi Ibañezek. Ezkerka da bikaina.
Atzera. Osongi. Eraman Oliveirak. Pazi joan Oliveira, baina alere distantzi haundia, zegoen orzulo haundia egitea lortu dute, eta horixe baliatzen saiatu da Rodríguez, gainera saiatzeko pilota zuen, ez du ongilo, hor pazi joan Oliveira, baina artean ere urruti zegoen, eta asmoa oso ona zen, eta ez dago zer esanik, zer leporaturik. Mikeli, baina galdutakoa izan da, 10 minutu eskas, 10-4 gorriak aurretik. Gora. 11-4 eta partida utxia ikusten dute erabat, Josu. Bai, bueno, nik esango non urdinak oso ondo jokatzen egon diela, luzaroan, baina ere oso ondo jokatuta ere, lau tanto besterik ez dituzte egin. Horrek esan nahi du, gorrien sendotasuna ikaragarrizkoa dala, eta asko kostatzen dala beraiei tanto egitea. Sake zaila askoari bikain erantzun dio Alemanek. Jokoan Aleman. Gancho hauna. Gainean, eta suerte ikaragarriarekin egindako gero. Rodríguezekin ere topo egin du, baina eroritako pilota izan da, suerte handiarekin. 5 eta 11 eta ikusi duzu ez iztutan atera duen Sake Rodríguezek. Eta gorrien defentsa ikaragarria izaten ari da. Ja 27 minutu pasatu die, eta urdinen 5 tantoetatikan Rodríguezek txokoan utzitako tanto zoragarri bat egindo, beste bat gantxoz, baina baita ere milimetrikoa. Eta Alemanek zabalean moztu duen beste tanto apartu bat egindo, orain azkeneko bipareta hau, honekin esan nahi detena da, tantoak zehaztasun handiz egin ezean, gorri tanto egitea oso zaila izaten ari dela. Eta izan ditu beste zenbait gantxo ere oso ongi joak eta abiadurarekin, eta baina gero aurreko horman tira dezente irteten dira pilotak, baina gero pilota hauek, baina gero zolan oso gutxi biltzen dira, demora ematen dute, eta zuk aipatu duzu nahi oso, hemen edo aurkariak guztiz lekuzkanpo harrapatzen dituzu, edo bestela asko arriskatu eta arrastoak bilatu beharra dago, eta abiadura handiarekin egindako jokaldiak behar dute. Bai, eta gainera, bai Oliveira eta bai Ibañezek, fisikoki oso kirolari landuak izateaz gain, taktikoki ere oso pelotari onak die, eta horrek asko zailtzen ditu lanak. Txapagaineko ederra jaso orde Oliveira. Txokora. Aleman. Atzera, frontis erdian jota Seira. Gainean da hori ere. Zabalera Rodríguezek. Batere arazorik ez Oliveira. Gantxoa. Hormabikoa, bikaina. 11 minutu. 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 11 minutu.
Bikaina benetan. Gantxo azkarra izan da. Mikelena, baina antxe zegoen, Asier ez du behartzerik lortu eta ondoren egin duen jokaldia matematikoa maisuki bukatu du. Bai, eta lehen aipatu bezala, Oliveira teknikoki oso da, eta erasoan aparta, baina kontra erasoan oraindik ere min gehiago egiten du. Eta oraintxe bikaina aprobetxatu du. Hor, ederki erakutsi duzuk Arestian aipatua. Txokoan hor da. Berak ere jokaldia iritsi eta Ormabikoa. Eutxi, ezker airea bien tartera. Ongi Rodríguez. Gantxo ona. Baina horrere iritsi eginda, atzera Rodríguezek. Bikaini bainez. Horra biadurarik ez dio eman. Txokora. Deja da. Eta oraingoan ere kontra erasoan bukatzen saiatu da. Asier Oliveira baina txapapera joan zaio. 4 minutu terdi eskas. Atera du sakea Rodríguezek. Hortxe zuen. Orain honetan lehen aipatu dugun hori. Zulo handia izan ezean. Hemen bai. Hemen zulo handia zegoen eta oso aurrean izan du gainera pilota. Baina txapara joan zaio. Ongi alere. Hor ez dago zer esanik. 13-6. Eta ala ere, Oliveira asko behartzen du jokaldiak matematikoak egitea, ze bestela badakizu iritsiko dela eta gainera gauzak asko komplikatuko dizkizula. Gantxoa. Moztu Oliveirak. Aleman. Jokaldia. Eta orain honetan kontra erasorako aukera Ibañezek ikusi du eta Ñakoa ez da bat ere txarra izan. Baina txapara joan zaio eta gero lasterka etorri behar izan du atzera. Rodríguezek sakea ateratakoan bere lekuan izan zedin. Bai, eta nik Iker Alemanen lana goraipatuko nuke. 32 minutu doaz partido honetan eta egia da Oliveirako aukera gutxi izan ditula. Zoragarria izan da Rodríguezen tanto hau. Txokoan behartu eta gero aurkaria bat lurrean zegoela. Erki bildu du txaparen gainera oso torea. Eta gero berriz ere segituan atera usakea. Jokora bikain, eraman Ibañezek, Aleman. Ormabikoa, orain ja, jokaldi bakoitzean, pilotakada bakoitzean jokaldi egingo dute. Bai. Horrezkarkada ederra. Goxo txokoan, iritsi eta jokaldia, bildu bikain. Zabalera, gainean da. Zabaleran luze, jaso Alemanek. Ormabikoa, Rodríguez. Txapagainekoa. Eutxi Ibañezek. Zeinen polita tanto hau. Berriz ere. Jokaldia eta tanto. 9-13. Eta Rodríguez. Zain egonda. Eta zuzenean tantoa Zabalera ikuskarria benetan. Minutu terdi eskas geratzen da, pilotaren bila lasterka etorri da. Erki. Eutxi Ibañezek. Eta hau txapapera joan zaio 14 eta 10, baina entzun.
zer nolako txalozaparradak tantoak galdu duenari. Ni hau ikusi gabean nintzen, Josu, eta noski hau ulertzeko materialaren ezaugarriak eta txapelketarenak eta dena hartu behar da kontutan. Ez da noski beste arlo eta maila eta material batzuetara eramateko modukoa, baina testu inguru honetan, maila honetan eta material honekin oso logikoa iruditu zait, eta ondorioz ekarri duen hau ere oso atsegina gertatzen ari zen. Bai, hori da gertatzen dana. Azkeneko minutuak oso dinamikoak izaten die eta oso entretenigarriak. Eta egia esan, oso pozik gaude 35 minutuetara partidoak aldatzarekin. Eta hortxe bukatuko da 16 eta 10 agortu dira. 35 minutuak 18 egin beharrik gabe, baina 18 da. Asko hurbilduta. Eta gehiago izan dira merezimendu osoz lortutakoa. Esan digu Josu Bianak. Txapelketa osoan nagusitasun handia erakutsi dutela. Eta marka lehen ere ez zuen marka makala Oliveirak eta oraindik ere handiagoa. 9 final, lehen da biziko 3 galduak, ondorengo 6 irabaziak, eta 3 atzelarirekin lortutako txapelak. Bejon Deiola Asierri eta Bejon Deiola Ibainezi ere, Beñat Ibainezek, bera laukotean gazteena 26 urte eta ofizioa erakutsi du, eta Oliveirarentzat osagai ezin egokiagoa dela. Horren bestez, beste bi finalen zain geratuko gara. Goñiren omenezko 31. txapelketa honetan, lauterdian gazteetan, hor izango ditugu nor baino nor gehiago, Oian Etxeberria, Oiartzuarra, eta Beñat Zubizarreta Ataundarra, eta ondoren Murua eta Ugartemendia, Elola eta Ekain Lizeagaren kontra.
Zumarragako Beloki pilotalekuan. Goñiren oroimenezko 31. txapelketaren finalak. Maia herrikoian finala jokatu dute aurretik eta irabazleak favoritoak izan dira Oliveira eta Ibañez eta Oliveirentzat 6. txapela jarraian. Eta orain beste 2 final geratzen zaizkigu. Gazteen mailan lauterdian nor baino nor gehiago, Oian Etxeberria Iparragirre, Oiartzuarra, Oiarpe klubekoa, eta Beñat Zubizarreta Agirre, Ataundarra, Lapke klubekoa, eta oraintxe bertan ari dira bi pilotarien eta partida honen aurkezpena egiten, eta Mikel Arroyo epaileak jaurti du txapa eta Ataundarrarentzat sakea. Josu Biana dugu gurekin. Josu, bi pilotari gazte bikain nor baino nor gehiago lauterdian. Bai, egia esan bi pelotari hauek oso sentsazionak eman dituzte txapelketa guztian zehar. Alde batetik Beñat Zubizarreta, teknikoki eta taktikoki oso pelotaria, eta momentu guztian dakiena zer egin behar duen eta pelota kada bakoitzarekin ze jokaldi mota egin beharra daukan. Eta beste alde batetik Oian Etxeberria. Oian Etxeberriak pelotari velozitate gehiago ematen dio, eta teknikoki ere oso ona da, baina ikusiko dugu ea partido guztian zehar erregularitatea mantentzeko gaidan. Sakea oso labur eta gaizto ateratakoa izan da, bat eta hutsaurretik. Zubizarreta biak ere nagusitasunez beren partidak, orain arteko partidak nagusitasunez irabazita iritsi dira final honetara. Zubizarretak lehendabizi Ibar Luzearen kontra jokatu zuen eta sekulako pasara eman zion, 22 eta 3 irabazi zion. Eta ondoren berriz finalerdian Rekalde izan zuen aurkari eta 22 eta 11 nagusitu zen Zubizarretari. Etxeberriari dagokionez, Sarasibar 10ean utzi zuen final laurdenetan eta Balerdi ere 10ean finalerdietan. Eta bigarren tantoa ere Ataundarrarentzat hor asko behartu du eta arrastoaren gainean egin du punpa Oiartzuarraren pilotaka da bortxatuak. Eta honen ondoren elite mailako finala, binakako finala izango dugu. Final ederra horien, Murua eta Ugartemendia, Elola eta Eken Lizeagaren aurka. Ugartemendiak afizionatu mailan jokatuko duen azken partidan. Josu? Bai, hori da. Final laurdena jokatu zituenean jakin genuen ja profesionaletara joan zela, baina bueno, txapelketa osoa jokatzeko aukera izan do, eta bueno, gaur Zumarragan bere doaiez gozatuko dugu. Eta zuentzat ere, polita, azken partida hemengo finala izatea. Bai, oso politia. Eta berak ere ez du antziko gaur azkenengoa eta heldu den asteleenean izango du debuta Tolosako Beotibar pilotalekuan. Laso aurrelari duela, ondo bidean. Laso lengoan binakako finalean arazo bat izan zuenan, izerdi arrasto batean, bere atzelariak utzitako izerdi arrasto batean irristegin eta hor aldaka eta belauna eta denak behartu zituen, baina jokatzeko buruzurukoan parte hartzeko moduan izango da, eta gainera datorren asteleeneko debut horretan ere jokatzeko asmoa badu. Eta hemen 4 eta 3 irabazten ari da Zubizarreta, sakea ere berea izan du,
txaparen erabakiz, eta horrek asko balio du beti buruz buru. Are gehiago lauterdian ere bai. Eta orain arte dena ezin hobeto egiten ari da. Eta distira handiarekin gainera. Bai, eta egia da 17 urte besterik ez dituela Beñat Zubizarretak, baina opari oso gutxi egiten du, eta askotan bere jokatzeko erarekin heldutasun harrigarria erakusten du. Hau ez du ezker norman sartu, gainean ordu lehenbiziko aukera, Oiartzuarrak. Zirrizta. Botez jarri da orain joian. Eutsi Zubizarretak luze. Eman egin dio. Eta gero bikain ireki. Zoragarri jokatzen ari da. Hobeto, ia ezinezkoa da. Orain ere pilotakada bat oso luze joa izan du. Oso luze bai, baina luze egiez, sartu beharrekoa zuen Oianek, hurrengo pilotakada ere moztuta, oso bizi, eta gero, hobeto bihurritzerik ez dago. Bost eta huts, eta ez Oiartzuarra gaizkiari delako. Zubizarreta ari da, ikuskarri jokatzen eta ezin hobeto asmatzen. Bai, baina hala ere, irudipena daukat Oian Etxeberria lotuta jokatzen ari dela. Zebeak oso beso biziak dauzka, eta orain tanto honetan aukerak izan ditu pelotaregi min gehiago egiteko, eta bueno, iruditu zaitena da gehiegi jartzera jundala pelotari velozidadea eman beharrean. Hasi beharra dauka. Bere besoen ahal guztia erakusten. Partida badoakio eta 6 eta huts. Sakeak 6, erreferak esperantza. Eta orain arte mendean hartuta dauka Zubizarretak. Eta agintzera pasatzeko izan dituen pilota bakanetan ez dio ezer askorik egin Oianek, ez? Eraman. Txokoan. Eta Zabalera abiatua zen. Ez da ikaragarria izan jokaldi hau. Baina ala eta guztiz Zabalera abiatua zen, gero irristere egin du gainera, 7 eta huts. Oso denbora gutxian gertatu da guztia. Eta Oiartzuarrak partida etetea erabaki du. Oso ongi hartutako erabakia, noski derrigorra du. Eta orain arte ez du ezertarako aukerarik izan. Ez, eta txapelketa guztian zehar Beñat Zubizarretak sakea bere eskuan izan du bakoitzean tanto iara luzeak egin ditu. Gogoratzen dut semifinaletan Rekalderen aurka, egia da 22-11 bukatu zala eta azkenean nahiko erraz irabazi zola. Baina hasiera batetan Rekalde 4 eta huts izan irabazten. Rekaldek sakez falta egin zon eta hor Zubizarretak tantoa edo sake hartu zuen momentuan 9 tantoko hilara egin zon eta hor ja partida bere aldera eramatea lortu zuen. Etenaldia bai, baina etenaren ondorengo tantoa egiterik ez du lortu. Oiartzuarrak 8 eta huts. Eta estu eta larri dabil. Bai, sake errestuari kostatzen ari zaio altura ematea eta hor Zubizarretari pelota kentzen ez balin badiozu erraz bukatzen do aurreko kuadroietatik. Beñaten sakea, jaso Oianek. Gantxoa iritsi eta eraman, baina dena berea ez du asmatu alere. Gero luze. Barrura egin du pilota horrek. Goitik berako bolea, ikaragarria. Amorru ondiz jotakoa gainera. Bueno, oso tanto xelebrea izan da, oso nahasia. Eta hor ikusi du Oiartzuarrak
hau bukatu beharra zaukat, bestela jaidiat. Eta asko arriskatuta, utsa behar zuen boleakada horrek txapan izateko, baina gainean izan da, abiadura eman dio, gainera ezker horman sartu du, 1-8 eta beno, orain sakea baliatzen duen. Hori ezinbestekoa izaten da, halako desabantailei buelta emateko. Bai, eta bolea ikaragarria izan da. Eta bueno, egia da, ba orain sake daukala bere esku beso bizioiek aprobetxatu beharko ditula, pelotari velozidadea eman, eta behin hori egiten baldin bado, nik uste aukerak izango ditula berriz ere partidan sartzeko. Ikaraz atera du, sake hori batere abiadurarik ez dio eman, naiz eta ondoren ezin hobeki bihurritu. Baina jartzera bakarrik joan da, Bai, asko harritu dit. Ez dakinik botea nahi bezala eragin ez dion, edo zer gertatu zaion, edo nahi baino beheraxeago jo behar izan duen, edo zer gertatu den, baina batere abiadurari gabe jartzera bakarrik joan da, eta ikarak ez dira lagun honak lauterdian sakea ateratzera joateko. Eta ara, hau ere konfiantzari gabe jotakoa eta laburrei geratu zaio. Beñatek berriz, atera dituen sakeetan izan da bakarren bat, lehenbizikoa esate baterako. Oso motzean ateratakoa, baina konfiantzaz ari da, kolpea tira egiten dio, eta ikusten da, bueno, ez daukala ikararik, nik hau menderatzen diat, eta noan abiadura ematera esaten dio bere buruari. Hori erakusten du sake bakoitzean, begira. Hau ere oso laburra ateratakoa izan da, baina ikarari gabe behintzat. Eben erditxost, 3-9. Eta gero, sakea ateratzeko kolpea tiratzea bakarrik ez da. Da, kolpea non tiratzen zaion. Eta Beñatek botea kanoraz eginarazten dio. Botea handia eragiten dio, eta oso goitik ateratzen du, eta lauterdian hori funtsezkoa da. Bai, egia esan, sakea ateratzen ari dan modua Oian Etxeberria harritzen ari zait. Ze egia da, final laurdenetan eta semifinaletan sakea oso bizi eta mina asko egin dola sakearekin. Baina ez dakit zergatik gaurko honetan konfiantza oso gutxirekin ikusten ari gara. Eta azkenengo honetan ere gauza bera. Alde batetik Beñatek baino askoz ere beherago jotzen du pilota. Eta lauterdian eremu murritz honetan horrela ez dago abiadura ematerik. Abiadura emateko laburregi edo luzegi aterako duzun beldurri gabe jotzeko goitik eman beharra dago abiadura. Eta orain ere oso behetik atera du eta jartzera bakarrik joan da. Bat ere abiadurari gabe. Eta sakeak sakatzaile on baten eskuetan arma on bat izateko bideak ematen dituen bezala, erasoko arma on bat emateko bideak ematen dituen bezala, ikaraz baldin bazoaz eta behetik jotzen baldin baduzu, arazoa besterik ez da. Bai. Eta gaina modu horretara. Eta hemen barruran zabiatua zen Beñat. Eta pilotaleku azkarra da, eta leku batera abiatuz gero besterako denborarik ez da izaten. Eta bueno, dotore egin du, baina orain sakea bai berriz ere bere ganatu du, baina aurreko hirurak ez ditu batere baliatu, ea orain honetan nola joaten den. Bai, berriz ere bildurrez ateratzen baldin bado, partidari buelta ematea ikaragarri kostatuko zaio.
eta tanto bakoitza egitea ere oso komplikatu egingo zaio. Orain ere gauza bera, bat ere abiadurari gabe. Zubizarretak moztu, Jasoian ekongi. Bolea loratua. Botez beste aukera bat. Moztu, Jaso. Erki, oso ongi. Oso ongi. 11-4 eta oso denbora gutxian egin ditu 11 tanto horiek. Ataundarrak oso ondo jokatzen ari da. Eta ez nuke errepikakorra izan nahi, baina sakea funtsezkoa izaten ari da. Batak arma gisa darabil, eta bestea berriz sakea atera baino gehiago tantoa jokoan jartzen. Eta espezialista handiak oso bitxia da, lauterdiko hau, 3tik 5 horre 7 metro daude luzean, 10 zabalean, 70 metro kuadro, eta espezialista on batentzat ez da arazo izaten, baina lauterdiko espezialista onak ere ikusi izan ditugu, sakea ikaragarriarekin ateratzen. Esate baterako Julen Retegik ez da gizen bat falta egin zituen partida batean. 7 edo 8 edo, eta ikusten zen badoa, eta joaten zen ez sakea ateratzera, tantoa jokoan jartzera, baizik. Eta horrela joan da lehendik ere maldan gora jarria duzunari buelta ematea, ia ezinezko gertatzen da. Bai, eta horretaz gain, partida hasieran esan dut, Oian Etxeberriak pelotari abiadura handia ematen diola, eta hori aprobetxatu beharko zola, baina egia da partida honetan abiadura ematen ari den pelotaria Beñat Zubizarreta izaten ari dela. Bai, inolako zalantzari gabe. Beste katz batekin jokatzen ari da. Boleaz eutxi Etxeberriak. Txokora. Ordu. Ez du bihurritu. Zabalean jokaldi ona. 5-12. Pare bat jokaldi alamoduzko egin ditu orain honetan. Ataundarrak. Eta azkenean baliatu du. Etorri zaion aukera. Oianek. Zumarrakako beloki pilotalekotik ari gatzaizkizue. Goñiren oroimenezko txapelketaren 31. edizioaren finalak ematen, ondoren binaka partida erra daukagu. Murua eta Ugarte mendia batetik Alkizarrak afizionatu mailan jokatuko duen azken partida. Elola eta Ekain Lizeaga bikote altsua bestetik. Biak dira oso bikote altsua. Hemen oso aurrera joan behar izan du Etxeberriak, eta gero pilota begiz galdu ere egin du, eta lanzailak oso. 13-5. Hor, Botilleroari begiratu dio Beñatek. Botilleroa, edo aholku emailea, edo nahi duzuena Botilleroari dagokion aulkian eserita ez dago. Aita Rafael. Baina aholkuak ematen eta bere lana egiten ari da. Eta asko harritzen dit partida hartu duen norabidea. Final laurdenetan eta final erdietan Oian Etxeberriak konfiantza handiarekin jokatu du, pelotari velozidadea eman dio, eta ikaragarri gustatu zaigu denoi bere jokatzeko modua, eta gaurkoan ez gea ikusten ari aurreko partidetan erakutsi duen guzti hori. Orain egin duen jokaldia ere oso kaskarra izan da.
ez da erraza boleaz zabalera jo eta tanto egitea. Aurkaria oso urrun egon ezean edo norberak ura hurbiltzeago egon arren era bat engainatu ezean edo eta hemen engainatu ez du egin, gainera oso harro salduta geratu da eta Zubizarretak berriz bat ere tentsiorik gabe behar du edo daukan tentsioa ongi kontrolatuta eta erraz eta egoki jokatzen. Ez zuen asko uste izango halako erraztasunik emango zionik gaur aurkariak. Pilotari bikain bati aurre egin beharra izango zuen ziurtasunarekin etorria izango da ona Ataundarra, oso maila honeko pilotaria, baita Oian Etxeberria eta hori erakusten ari da, aspaldian jokatzen ari den txapelketetan eta biltzen ari den emaitzek ere horixe erakusten dute. Baina gaur ez dakitbanik hasieratik oso lotuta, sakez oso kamuts, ikara hundiarekin. Eta partida guztiz hautsia ikusten dut. 16-5. Batzuetan gertatzen da. Partida galduta ikusitakoan orduan lasaitu eta beste era batera jokatzen hastea. Eta horrek beste itxura bat ematen ere laguntzen du batzuetan. Partida irabazteko nekez balio izaten du, berantegi izaten da gehienetan. Baina behintzat askotan balio izaten du, tira. Zer den, zenbat jokatzen duen, zer nolako doainak dituen erakusteko balio izan ziok behintzat. Eta gaur ere gertaliteke. Eta tanto honetan eztendutako zezenak bezala jokatu du eta orain honetan asmatu du 6-16, tira. Izan dezala gutxienez, irabaztea oso zaila dauka, baina izan dezala gutxienez bere doainak, bere nortasuna erakusteko aukera, Josu? Bai, eta orain erakutsi do, beste partidetan erakutsi don doaietako batzuk. Ezkerra irea oso naturala dauka, eskuin bolearekin ere abiadura handia ematen dio pelotari, eta normalen aurkari min asko egiten dien jokaldi bada. Orain oso ondo mugitu do pelota eta tanto zoragarria egin do. Orain ere abiadura handirik ez dio eman, baina bere buruari aukera sortu dio bintzat. Ezker horman sartutakoa izan da eta sake errematean egindakoa 7-16. Bai, eta orain behintzat sakea luze atera do, arrimatuta eta horrela errematean aukera izan do. Baina baita egia horrela ateratzen baldin bada beste 2-3 saketan, Beñat Zubizarre eta airez jartzen baldin bada, sakea eramatera, dominatzera pasatuko dela pelotaka bakar batean. Begira zer nolako itxura duten. Beloki pilotalekuaren armaiek oso giro erraukagu. Atera usakea. Jaso Zubizarretak. Gantxoa erraz heldu da. Gero ezker horma gehiegirekin jodu. Aukera garbia heldu zaio alere. Etxeberria zabalean dejada. Eta tanto. 8-16. Bueno, 3 tanto segidan egin ditu behintzat. Bai, baina ala ere zait tanto hau guztiz gustatu. Egia da tantoa gehiegi dominatu gabe erasoan ari da Oian, eta bai egia oraingoan ondo atera zaiola. Baina nik uste dut lehenengo pixkat pelotari abiadura eman ezkero eta tantoa
pixka gehiago landuko balu, ba, aukera garbiagoak izango ditula. Beste erabateko partida visualizatuko zuen noski Oiartzuarrak azkenengo egun hauetan, eta buruan ekarri duen hori gauzatzen ez du asmatu lehendabiziko tantoetan, ohartu denerako 8 eta huts aurreratu zaio Zubizarreta, eta behar bada pentsatuta ekarri duen hori eta bere doainen araberako jokoa egin ezinik dabil, eta hainbesteko desabantailarekin jokatu beharrak, ba, berez logikak agintzen duenaz haragoko gauzak egitera eramango du, ba, tantoa mendean hartu beharrean edo lan gehiago egin beharrean, baina etxian jokaldiak egitera, eta gauzak oso zail jarri zaizkio, eta halako desabantailarekin hasitakoan zail izaten da gero kantxan gozatzea, berriz partidan sartzea, patxada pixka batekin jokatzea, eta nik uste hori gertatzen ari zaiola. Ormabikoa, txokora Zubizarretak. Beste aukera bat, Peñatek, beste bat, horreztu asmatu, jokaldia. Barruan izango zen hain zuzen ere. Eta gero, iritsi eta Ormabikoa ongi. 18 eta 8, tanto honetan ere ikusi dugu, ia pilotaka da bakoitzean bukatzera joan da. Berez aurretik ez zuen pentsatuko hala jokatu behartzuenik, baina jokoak, emaitzak, konfiantzarik ezak ekarri dute egoera honetara, Josu. Bai, eta Beñat Zubizarreta primeran jokatzen. Beak bere partida zoragarri, egia esan defentsan bikain, aukera daukan bokoitzean tanto bukatzen, pelota aukerako daukanean ere abiadura ematen pelotari, urrengo pilotakan aukerako pilotaka izateko, eta asko gustatzen ari zait. Aurrera egin du, Unpalaster jaso nola bai, baina gainera kolpe txarra hartu du hor. Euskalo esku horkoaz edo esku muturraz edo zerez jo duen. Ongi jarri da horrelakoak, efektu ondiarekin joaten dira eta kontu puska batekin ibili beharrekoak izaten dira, baina ongi jarri da Zubizarreta eta ederki bukatu du. 19 eta 8. Eta Oian Etxeberriaren alde esan beharra daukat, bai final ordenetan eta bai final erdietan Zumarragako zaleak liguratu dituela. Asko gustatu zaigu nola jokatu duen, eta gaur ez da bere partida onena izaten ari, baina ederki erakutsi digu dituen doaiak, eta espero dugu hurrengo txapelketetan ere maila hori erakustea. Bai, pena da. Galtzea baino penagarriagoa izaten da horrelakoetan, gainera telebistaz emana, eta behintzat zer nahi zenbat jokatzen dudan erakuts dezadala, gutxienez behintzat ideia horrekin etortzen dira pilotariak, eta penari gaundiena horixe izaten da. Zer den, zenbat jokatzen duen, nolako doainak dituen, eta ertorkizunean zenbat joka dezakeen erakutsi gabe joan beharra aldageletara, izerdi putzu handirik gabe joango dira biak ere, baina bata bere lana bikain egin da, eta Oian Etxeberriaren kasuan, zori gaitzez ez, eta nire erakutsiko duenek, zertarako gairen zenbat jokatzen duen. Zubizarretaren azken sakea, Aizto, kantxoa, luze,
Barruan izan da. Hor kolpea tiratzekotan ere oso behartuta tira beharra zeukan, pasatzen utzi dio, neuri barruan izan dela iruditu zait. Ea, hemen ikusterik daukagun. Begira, pasatzen utzi dio. Eta barruan izango zen bai. 9-21. Gora joan zaio Zubizarretari. 10-21. Oian Etxeberria. Gaur bat ere gozatu gabe joango da, erretiratuko da aldageletara. Jaso Zubizarretak. Kantxoa. Bebetik txokorantz. Jokaldia Zubizarretak. Ona, errabenetan. 21. Bueno, emaitza itxuratzea behintzat lortu du, Josu? Bai, eta bentzeto hain bizpairu tanto polit egiteko aukera izan do. Eta bueno, egia esan nik pertsonalki baneukan gogoa horrelako tanto batzuk ikusteko, eta pelotazale guztiei erakusteko Janek baduen jokua. Etxeberria. Baztertu egintzaio. Baina horratzelaririk etzegoen pilota hori usteko, eta herrigor sartu beharrekoa, nolabait ikara handi xamarraekin tira dio kolpea. 22-11, garaipen garbia jokoan eta markagailuan bietan bikoiztu du, Josu. Bai, egia esan gaurkoan askoz ere gehiago izan da Beñat Zubizarreta, eta markagailuan garbi ikusten da partida guztian zehar izan duen nagusitasuna. Hortxe dago aitarekin solasean, baina tordadin eskatu diogu, eta hementxe dago ataundarra. Beno, baina, zorionak. Esko, bai. Beno, gaur beste erabateko partida jokatzera, etorriko zinen zu? Bai, bueno, gizan da hasieratik partidu gorra espero nun. Eki da gero hasiera alden pixkat alde hartu edela, eta gero horrekin jokatzen nahi nahi zela ez. Eta, bueno, oso nahiko guztain dago partidukin, eta bai, zondo. Bueno, askoz gehiago izan zara, baina lasaiago jokatzen eta zeurea ematen lagunduko zizun noski ohartzerako 8 eta 8 aurretik izateak. Bai ez, ni saiatu naiz aldik eta konzentratunen jokatzen, aldik eta faio gutxin egiten. Eta, bueno, nik uste alde batetik lortu dutela, eta oso guztua bai. 22-11, lehendabiziko partida final laurdenetakoa oso erraz irabazi zuen, 22-3, final erdia 22-11, finala ere bai. Alegia, gainerakoak baino askoz gehiago izan zara. Bueno, bai ez, emaitzen aldetik, nik uste nahiko ondo irabazi dutela. Gero esan da, partidun zehar egon die oso tanto horrak eta igual emaitzek esate honez errexago irazia, baina, bueno, nik uste nahiko torneo onain etela, eta oso guztain dakokin. Bueno, botileroaren aulkitik ez da, aritu armailetatik, baizik zer egiten da lotxatu baita? Ez, bueno, oitu daia armailetatik goten, eta esan dit, gaur toki berdin egon gozala, eta, bueno, hortik ban dizkita holkuk, eta, Bueno, Azkoiti erra duzu aita, pentsatzen dut Azkoitiko martirietako pilotalekuan askotan jokatuak izango zaretela. Azkoitiko kontzekupera eraman altzea, ituzte sekula?
Martiken bai, hainbat aldiz haitutan hauan pelotan, bai nahi egin bai lehen guztukin. Baina kontzegupen oaindik ez zato gau behin ibiltza. Eta aber ibiltzen naizen noiz bait. Bueno, demora asko baino lehen joan behar duzue, bi anaiok, ura probatu beharra daukazue, gainera biok ongi moldatuko zaretean. Bai, gustatzen zaiu, eta ea noiz kutegean, jutegean, bai. Eskerrik asko eta zorionak baina. Eskerrik asko, bai. Pero lan erra egin du, Ataundarrak, Aita Azkoitierra, Martirietakoa. Manomanista oso ona. Eta beno, anaia berriz, iraitzu izarreta, baikoko profesionala, noski. Askoz gehiago izan da lan erra egin du, ohartu denerako, batez ere, aurkaria ohartu denerako, 8 eta huts aurretik izan da. Eta partida honi buelta emateko modurik ez du lanak, baina tira, horretarako aukerak izango ditu berriz ere. Eta altxa ezala burua. Eta honen bestez gaurko azken partidari begira jarriko gara. Binaka elite mailan alaundiko bibikote. Alde batetik Murua eta Ugartemendia, bestetik Elola eta Ekain Lizeaga.
Zumarragako beloki pilotalekuan elite mailako finala binakako hasiko da. Murua eta Ugartemendia alde batetik. Arkizako atzelariak. Bai, egia esan alde batetik Murua eta Ugarten bezala ala handiko bi pelotari diela. Eta beste alde batetik Elola eta Lizeaga baita ere ala duten gaurko honetan. Nik partido irekia ikusten dut, baina gero bakigu izaten, baina ikusiko dugu nola juten den partida. Esan dizun moduan, Gorka Ugartemendiak afizionatu mailan jokatuko duen azken partida izango da. Urrengo galtza zuriak datorren asteleenean jantziko ditu beste pilotaleku bat, beste giro bat, beste lagun bat, beste aurkari batzuk, beste presio bat. Tolosako Beotibar pilotalekuan buruz buruko txapeldunaren bizkartzain izango da. Unai Lasoren bizkartzain. Bi mundu. Bai, pelotarik onena bea izan zen, eta gaurko honetan Ugartemendia izango do aurkari bezala atzeko kuadroetan, eta ikusiko dugu zen maila ematen duen, baina nik konfiantza asko daukat bere jokoan. Hasi da partida. Elolaren sakearekin. Jaso. Moztu. Eraman. Erraduk. Zazpitik bolea Zezin Gorka. Bat eta huts urdin. Eta Ugartemendia hor kolpetxa arremat hartu aldu. Erturuan edo, eskurkoan edo hartu kolpetxarra bai, baina ez du deus. Ander Murua Arrasate erraren datuak dituzue, 22 urte. Mutiko bizkorra. Eta Gorka Ugartemendia mutik galanta da. Metro bat eta 91 zentimetro. Baina Lizeaga ez da askoz txikiagoa, Zebi Zurkaitz. Benetan veteranoena esan dezagun adin horretako pilotariekin horrelakorik erabil baledi. 24 urte ditu Iñaki Elola bidaniarrak. Atera du Iñaki. Abiadura hundian eta Muruak eramaterik ez. 2 eta huts. Bai, eta hasieranek Elolari ere konfiantza emango dio. Sarri ikusten dugu Elola partietan presa kantxean sartzen dela. Gauza asko erakutsi. Bera luzeagoa. Zain nengoen. Osongi Lizeaga. Eraman Ugartemendia. Ezkerra irea luze, kontra erasoan. Elola haze pilota eraman duen. Atzera, bidaniarrak. Eutsi Ugartemendiak. Atzelariari utzi dio. Geure mainaren behar izan dio kolpea. Eta ez da heldu. 3 eta huts. Eta lau pilotari jotzaile. Eta pilotaleku azkarra. Ez dugu ordu terdiko partidarik espero behar, Josu. Ez, baina, bueno, egia da Elolak eta Lizeagak semifinaletako partia luzea jokatu zutela.
De La Fuente eta Garmendiaren aurka. Gauzak aurrean ateratzen, jokoa asko kargatzen dute atzeko kuadroetan, eta sarri partida luzatzeko joera izaten dute baita ere. Orduan, ez dakit partida nondik nora joangoan. Baina, niei eta jokatzeko moduari eta dagokienez, ark ez dauka Ugarte Mendiaren kolperik, baina ofizioa ondo ikasitako mutila eta eusten dakiena eta partidak luzatu egiten dituena. Gaur, ikusiko dugu, ez dirudi oso luzea izateko itxurarik ez diot hartzen, eta gainera, 5 eta 0 hasi dira irabazten. Zenean, atsedengunera etorri da. Lehendabiziko izerdi tanta botatzerako iaia 5 eta 0 aurreratu zaizkie. Eta etorri, bioztaupadak pixka bat jaitsi. Atzelariarekin hitz egin eta gauzak aldatzen saiatu. Baina gaur ere harrituta nauka Lizeagaren lasaitasunak, horrelako partida garrantzitsu baten aurrean eta ze ondo moldatzen ari dan. Pelota aukerako daukanean pelotari eman eta sendotasun handiarekin jolasten ari da txapelketa guztian zehar. Atzera Alkizarrak, ongi Elola. Mozkeratu zaio. Ekain Lizeaga, Erki. Gainean eta barruan. Elolak ere ez zuen pilota hori hain labur espero. Bolea gaizki joa. Gero defensan bikain. Eroritakoa. Ongi Ugarte Mendia. Bebetik. Ongi. Oso ongi Lizeaga. Hemen atzetik arrotu eta kendu. Atzera Ugarte Mendiak. Erori egin zaio Arrasatearrari. Ongi Gorka. Beno, oraingoan tanto piloteatu jokatzen ari dira lehenbizikoa, eta nik uste gorriek behar zutela horrelako bat. Bai, eskertuko dute tanto hau, partidan sartzeko eta... Erori egin zaio, 1 eta 5. Bai, eta egia da Elolak horrela asko dinamizatzen du eta beti saiatzen dalako bere velozidadearen bitartez min egiten. Muruaren sakea. Lehenbizikoa du. Iñaki Elola. Eta dagoeneko aldatsa handi aurrean. Aurrea, belokak eskuin besoan min hartu. Eta bueno, gaurkoan merezitako abantaila hartu dute hasiera honetan. Eta gero eta handiagoa Leñatzu Izarreta, eta gero 22 eta 11 irabazi du. Eta binakako honetan ere, 8 eta 0 ez, baina 8 eta 1 bai, Elolaren sakea. Muruak jaso. Bai, ira honetan, baina bueno, ikusiko dugu Murua eta Ugarte Mendia zuzentzen dian, eta berriz ere
partidan sartzeko aukera duten. Elola. Hemen atzeraka etorri behar izan du. Ezin ikustekoa da. Iñaki Elolak zenolako blaia daukan. Bai, Ila bat blaitu da. Ona da hori. Aurretik ere berotzen aritu direnean, horixe, hitzak berak dioen bezala, berotu handi xamarra eman dio nonbait. Gorputzari, eta gero honek gainera intentsitate handian jokatzen du beti. bai. Mutiko elektrikoa da, indartsua. Bai, eta pelotaka bakoitzean dena ematen duen pelotaria. Eta orain, bueno, ikusiko dugu ea aurrengo tantoak nola juten dien, baina bai egia da lana oso ondo egin beharko dutela bai Muruak eta bai Ugartemendiak. Bueno, ikusten ari gehalako Lizeaga oso sendo, fallo gutxi egiten dituen pelotaria, eta bueno, ba ikusiko dugu ea gorriek sendotasun berbera erakusten duten. Ordu aukera, atzera Ekainek, bolea Ugartemendia, ongi. Erki Alkizarra. Benova 3 eta 9. Golpe bortitza dauka, baina hala ere ikusten ari gea Lizeaga Sokoan oso garbia ere etzeitiru ditu eta txapapera joan da 4 eta 9. Beno, ba partidak horriek. Eta orain zenbait erraztasun ematen urdinak ere. bai, gauza handiegirik egin gabe, Murua eta Ugartemendia partidan sartzen ari dira, eta partidan sartzen uzten badie, zailtasun. Zer askorik egin beharrik ez dute izan urdinek, 8 eta 1 aurralera nahita ateratakoa ongi erantzun dio Ekainek, atzera Elolak. Gorka, eutsi. Biladoa. Aukera hundirik ez zuen, eta arriskutsua gainera. Hala ere sartzea erabaki du, eta bueno, oso ondo Eskatu eta atzeratu Astigartarrak. Ongi Gorka. Eroritako pilota. Ongi. Errebote ingurutik. Eta Maika eta 6. Lan erdiak egin dituzte dagoeneko. bai, eta Elola eta Lizeaga askoz ere sendoago ikusten ditut. Beraien jokoa kantxan askoz hobe isladatzen, eta horregatik Ugartemendia, zazpiterditik bertara. Efektua eman dio eta abiadura. Pilota zaila jaso du Anderrek. Eta Gorka hor azken urratxoriek. 12 eta 6. bai, eta lehen jarraipen gutxi ematen ari zaio pelotaka da hoiei, eta
aukera gutxi dauzka era horretan, eta horrela komplikatu izango dute partidari. 22 eta 4 xeatu egin zituzten. Eta final erdietan berriz ez zuten 22aren aurka. Eta Goizuetarrak min hartu zuen, Josu? Bai, baina, bueno, 13 eta 2koan utzi zuten arren oso hasieran, partidaren hasieran gehiena ezkerrarekin bakarrik jokatzen egon zen, baina, bueno, iritsi izan momentua konturatu zala ez zaukala zentzurik. Lolak eta Lizeaga. Final Puentek eta Garmendiak estutu ondia eman zieten 22 eta 21 zen, baina urdinak 22. horretara hurbiltzen ari dira, lan erdiak iraganak dituzte behintzat. Ugartemendiak ez du segidarik erakusten, muruak erasorako aukera garbirik gabe segitzen du. Elolaren sakea. Elolak aukera. Bai, eta Elola oso egoki jokatzen ari da. Aukerako pelota daukanean, abiadura handia ematen pilotaka bakoitzari. Eta oso aukerako pelota daukanean, Sake zaila zen hori ez zineraman 15 eta 6. Ugartemendia hor oso kantxa erdian. Bai, ezkerrez jarri da, ez dakite eskubian arazoren bat izango duen edo konfiantza kontua izango den. Lola sakea nahasten ari da, eta hor motzean erdira ateratzen duenean eta ez dira errazak izaten hori. Eraman Ugartemendiak. Murua atzera jaso Astigartarrak. Bebetik txokora, errematea kontu zinaki. Itxu-itxuan joaten da Bidaniarra eta Ugartemendiak. Ongi Lizeaga. Gainean jartzea kosta egin zaio, erki gero. Erra jokaldia. Tira, Josu. Bai, eta asko kostatzen ari zaiten egiteko. Jaso Muruak ongi. Tere bai. Bakoitzak badaki bere ere. Lizeaga aurreri eta Arrasater. Eta horrela asko kostatuko zaie Gorriei buelta ematea. Ea Ugartemendiak lortzen duen Muruak gehiago sartzeko aukera daukan. Ezker. Eta Ugartemendia ezkerrez jotzera bortxatu gainera. Ugartemendia gatzera. Elolak ezker boleaz jaso. Zaila, Bai. Gorka. Sotamanoa Iñakik. Sokora. Ordu aukera. Dotore. Zuna parta eman dio eta gero astin. Mendiak ez du bat ere. Etzi eta 10.
Eta baina berriz ere beraien sendotasuna erakusten ari dira eta Bederatzi eta Abanka, el Diario Vasco txapelketaren finalean, zenbazi joazen aurretik, 21 eta 16 edo horrelakoren bat. Asko oso denbora gutxian galdu egin zuten. Nik oraindik ez dut ulertu zer gertatu zen, baina galdu egin zuten. Etako bat izan zen. Bueno, gaur Ez dirudi. ez du ematen, Ez dirudi. harri-garri perdi litzateke. 21 eta 9, 8 eta 1 irabazten hasi dira. Eta garaipena eskuan dute Elolak eta Lizeagak. Eta, bueno, irabazleetako bat harrapatuko dugu, partida bukatu bezain laster, eta gero beste irabazlearen baimenez Ugartemendia elkarrizketatuko dugu. Asteleenean bertan, 22 eta finaletan ez dugu orekarik izan, Josu. Ez, egon, pena bat, baina Beno, eta hementxe daukagu irabazleetako bat, Iñaki Elola, bueno, Iñaki zoritik, eta kontrolpean izan duzu oro. Bai, bueno, ez hasieran uste sakekin da asmatu daula. Ekaine oso ondo, beha egintzen atio, gorten daire bizkarra. Bueno, eta hoi bezala gaur ere abiadura eman diozu lehenbiziko pilotakatik azkenera. Oker, baina, ono, aldan nahi dut, ono, oita jaiatu behar eta entzak guztua bai. Bueno, nik susmoa dut, hor ator mutil etxera kantatzen ari ziren, oiek zure jarraitzaileak ote ziren. Ez oiek guztua muruan aldeko zion da, ez guek hemen dara. Da eskerrik asko eta etortzea digan, hor beti aitzaia, parti erosia eitzen da, eskertzea, beti horretortzea da, eskerrik asko. Bueno, ez dakit, zeharkako mezuren bat eman nahi ote zuten, Olentzeroren oparia gero espedo ote zituzten, gaur ez duzu alakorik egin. Ez gaur esan seibien eta uste desastre bat honen, ekainek ikera harri bat zuen, da uste behar gatea zula partidua, eta gaur uste entzat txukuntxo bat gutxixo galdu entzat, da horrek uste asko bale izan duela, eta bai horre ondala uste gako entzat. Eskerrik asko, Iñaki. Bai, eskerrik asko zure. Bueno, eta Gorka ere harrapatu behar dut, ba. Ea, alkizarra une batez gerturatzen zaigun. Hau ez da hain aldarte honean egongo, baina, beno Gorka, afizionatuetako azken partida irabazterik ez duzu izan, irabaztera hurbildu ere ez gainera? Ez, horixe politxe izango zen, azkeneko partida eta finale iraztea, behintzat peleatik izan dut zorionak eman da etxarro marko. Bueno, materiala ere bazegoen. Pelotak etxean olain. Zumarragarez, Tolosan, eta muruarekin ez, Lasorekin jokatuko duzu. Bai. Peña eta Iztuetaren kontra. Haze aldaketa ez da, bi mundu. Bai, gond, gaur uno ailatzeko eta esko faltak gaur eskudatik eta dena ondo bukatu dugu. Bai, Lasokin partiu politia izango eta bestek etxian dira eta ez dugu oparia hondik ingo eta berra bertzen mozatetzen. Bueno, ba, astelen arte. Bale, berdin, eskerrezko. Beno, ba, Gorka Ugartemendia penaz joango da gaur irabaztea, baina ez du horretarako zorterik edo zoririk edo ahalik izan, ahalaren kontua gehiago izaten da hori, edo ahal faltarena egun honetakoa behintzat zorianena baino. 22 nekez heltzen da inor suertez, gaur ere askoz gehiago izan dira. Elola eta Ugartemendia eta beno, sari banaketari berehala ekingo diote. Mikel Serrano Zumarrako alkatea eta pilotari hoia ere hortxe da. Sari banaketan laguntzeko prest. Eta Goñiren, Xabier Goñi, Zumarrako pilia. Eta Esteibidaian izandako istripu batean galdu genuen. Bi poz behintzat badauzkagu alde batetik. Zumarragako Urretxuko inguruko pilotazaleek gogoan dutela Goñi. Eta beste alde batetik hainbeste urte igaro eta gero txapelketaren antolaketari eutsi egiten diotela eta luzaroan eusteko borondatea daukatela. Eta hori
oso pozgarria da, behon daiela, finala. Txapelketa herrikoiaren finala izan da, Asier Oliveira eta Beñat Ibañez izan dira irabazle. Gehiago izan dira. Mikel Rodriguezek eta Iker Alemanek ere lan oso txukuna egin dute, baina ezin izan dute finalik irabazi. Eta aipagarria Asier Oliveiraren emaitza sorta 9. edizioa izan du txapelketa herrikoiak. 9 edizioen finalean izan da Asier. Lehendabiziko 3 galdu egin zituen, ondorengo 6 jarraian irabaziak ditu. Horrezkerreko mutiko hori duzue. Erdian neurtu dituzte indarrak. Bi pilotari bikainek. Final estua espero genuen. Bi pilotariak iritsi baitira. Bueno, bi pilotariak baitira teknikoki goi mailakoak. Eta lauterdian ere oso ongi jokatzen dutenak. Eta biak iritsi ziren gainera. Iritsi dira. Final laurdenetan eta final erdietan oso maila ona eman da, baina bietako bat daukan mailarik eta ahalik erakutsi gabe geratu da. Irudietan duzuen mutiko hauxe. Partidan ondo sartzerik lortu, ohartu denerako 8 eta huts aurreratu zaio aurkaria, eta merezimendu osoz txapeldun lauterdian Beñat Zubizarreta Ataundarra. Mikel Serrano alkate jaunak jarriko dio txapela. Iraitz Zubizarreta profesionalaren gaina gaur esan digu. Partida ondorengo elkarrizketan oraindik Azkoitiko familia. Baina Azkoitiko kontzejupean sekula jokatuak gabeak direla. Anaia eta biak. Hori lehen mailera egin beharrekoa dute. Ezki bat ere gaur ezin izan dute beren mailarik eman. Eta txapeldunak Iñaki Elola eta Ekain Lizeaga. Abiat askoz gehiago izan dira. 22 eta 9 irabazi dute. Eta txapeldunen irudi honekin agurtuko zaituztegu. Eskerrik asko Josu Bianari, antolatzaileetako bati. Komentarista lanetan egin duen lanagatik. Bikain moldatu da benetan, oso gustura aritu naiz Josurekin eta honetxek emango du gainera azken saria. Pilotaririk oberenaren saria Ekain Lizeagarentzat. Eta honen beste ezagurtuko zaituztet pilotazaleok, gogoratu ostiralean hasiko dela buruz buruko txapelketa nagusia Lekeition. Eta ostiral larunbat, igande eta asteleen emango ditugula lehen jardunaldi horretako final 8 partida.